agarrando a uno ahí, porque ahí en Cato ¿Ves? ha hecho. Ya está, rápido.
baiozu parte zure aurreratuekin zeruko zorionean. Bizitza horretako ekiozu lokarioetatik askatuta, zure aurrera gerratik bizituen egunean zure seme Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zorionekoak negar egiten dutenak,
zorionekoak bihotzez gabilenak, hauek ikusiko dutela jagoikoa. Zorionekoak bakegileak, jagoikoaren seme esangoa izaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauen da zeruetako reinoa. Zorionekoak zuek nigatik birauta eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretak asunalak zuentzat esaten dituztenean, moztu zaitezte eta alaitu, haudiak izango da zuen sariak zeruetan. Jaunak esanak. Gure munduotako bizia mugatua da. Gu gizakio mugatuak eran bezala. Hain zuzen ere, gauza asko mugatzen egiten mundu horretan, espazioak, denborak, azken finean kronologiaren menpe daude ez daitezke horretik. Ies egin ez dezakegu, azken finean mugatuak eran dago. Eta badakigu ere gure mundu otako ibilbidean bere horretan dago bukatuko dena, mugatuak erabakoak da ere. Baina, aldi berean, mugapen horrek gogorazten digu gure agendean, gure bihotzean, gure arian, badekura betierekotasun egatik sakon bat. Denok nahi dugu gehiago bizi, denok nahi dugu eriotzaren ondoren aurrera segitu, baren daukagulako egatik sakon hori. Jesusek zortatzen dugu. Gogoraziz, badagoela beste bizi bat eriotzaren ondoren. Mundu otako bizitzak garrantzia handia dutela. Eta mundu otan egiten duguna oso gauza handia dela. Eta jagoikoaren jasotako balioetunak bezala ikusita dugula bizia, eta saiatu behar daukagula akometxatzen beste egiteko. Gure ingurukoen lagunduz, kontratatuz, modu otan bizituz elkar, maitatuz azken finean. Baina, azko gabe, ere horretan dago gure mundu otako ibilbidea mugatuko dela. Horregatik Jesusek gogorazten digu, eriotzaren ondoren ere badagoela bizia. Eta egin behituen jagoikoa esperoaten da. Gure bizitza ez baita zentzurik gabeko kasuak berdeus bat, baizik eta jagoiko on batek egin behitueneko gaude ere mundu honetan. Eta garai honetan, eguberri aldian, eguberriko garaietan, jagoikoa ikusten dugu, gure jagoikoa agertzen zaigu, hau jagoari txiki baten bidean. Guk ebitxen misterioa dugu, eta gure jagoikoa ezaitu agertzen. Zugarrizko, esan bezake, ahidean, zugarri batekin, baizik eta hau jaio txiki berri bat ikusten dugu. Hotzak akatzen, labarka, abere artean, modu otan agertu bezen du jagoikoa, guk ulertezagun zenbateraino maite dituen. Berak guregan ez du halako biturik, ikararik, bestelako bidurak esenik ez du gugan eragilerik. Baizik eta maitasuna, gertutasuna sentierazten dugu jagoikoak. Horregatik, hau txiki jaio gaiak ikusten dugulari, hoxe sentitzen dugulako. Eta hori dugu jagoikoak sentierezagula berarekanako. Konfiantza sakona izan ez berarekan. Gaurkoan ere pelio esperitzera elkartu bera. Bere herrian, emetxo elkartu bera dero, alde batetik jagoikoak eskerrak horrez, bere biziaregatik berari ere eskerrak horrez, egiten duen guztiakatik, eta eskatuz, hau jaio txiki, jaio gari hori, eskatuz, eraman bezala goiko zeudara. Haintxe, pertsonatik eraiki egunarriak ospatzea. Ene mundu
irakorrekiko harremana ez dela heriotzarekin batera eskatzen, aldatzen bizi, horregatik eskatzen dugu jakoiko onari, gure hartzaileari, egiten duen jakoikoari, goiko zeruan ardezala peio gure segidea, berak handi gure arte egin ezagun. Apalki eskatzen ditugu jauna sakrifizio hau, peio zure zerbitzari gerentzat. Egizu mundu honetan fedearen doaia zargiturik ezagutu zintuena postu dadila beti zurekin izateaz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin
santu, jango igual guzti du beti eriko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denean deita, gu guztiok betiko ginez gaitezen, gehiago oraindik bere bizia eman dut, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingero taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Eta eskerrak emanez abitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta jan guztio botatik. Hau ere gorputza da zuen zaten dago dena. Era berean afalduan karizaturik, dabezen eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztio botatik. Aurrere odolaren karizatata itun berri eta betikoaren edola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena. Egizulean bere odolari. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarkuntzari onartu gaituzulako, eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputzat odolatzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin izala. Izango Juana, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazen gaitasun osora, Francisco Goreita Santuarekin, Francisco Goretzaigarekin, eta egin guztiekin batean. Era berean, izango Jauna, iziretxarapenean, joan diren gure eskuindiak, pelio eta gure erdako guztiak ere. Aretzazut gana, zeure aurpegiaren argitan.
santuekin. Eta gizaldi guztietan zurean izkide izan dire santuekin, egin batean gorez eta itzagun. Jesucristo zure semearen eta betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesucristo gure jauna, zuk txinara apostoluei, bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaio zuen izan bakea, eman batasuna. Errege bizi bezera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakean beti zuekin. Emaio zuen bakea.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur etorri zareten guztioi. Peio gure senideari azkeneko egitera, familiari gure senideagoetan zuen gertutasuna agertzea eta jakoikoari bere animalen alde horretatzea. Ohitura dugun bezala, igandean ere, familiarean 12:00 ezan nagusiak bere alde erregutu dugu hemen berriz ere. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa esan bezala. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, Uria ita, Zero eta Tanto izan benedictena, et ora Israel, Israel nagiasse, e hai risultato, a cazzo di restaurare, per il resto non è basta, estero, adesso c'è tanto
Pasko sakramendua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jaun zuekin, Amen.